Gai zara etorkizuna zelakoa izango den irudikatzeko? Deustoko Unibertsitatean ideiandiak saritu nahi ditugu. Horregatik, gonbidatzen zaitugu Imagina 4.0 lehiaketan parte hartzera. Instagrametik argitaratzeagatik soil-soilik smartwatch bat irabaziko dituzu. Gaur egungo mundua da zu bezalako pertsonek iraganean irudikatu zutena. Zure ideia ezagutu nahi dugu. Eta parte hartzeko bete ezazu gure orrian ikusiko duzun inprimakia. Gero, erabili Instagram zure ideiaren berri emateko. Argitaratu Deusto 40 traolarekin, labur-labur azaltzeko zelan irudikatzen duzun mundu hobeago bat teknologiari esker. Erabili irudimena. Deustoko Unibertsitatean, etorkizunean inbertitu nahi dugu. Horregatik, 4.0 industrian aditu diren pertsonek osatutako epai maila batek sarituko du smartwatch batekin ideiarik bikainena. Talentudun jendearen bila gabiltza. Denon etorkizuna eraikitzen protagonista izan daitekeen jendearen bila. Eta Deustoko Unibertsitatea, berariazko prestakuntza eskaintzen dien laugarren industria irautzako etorkizun oparoko gazteei. Bihar eguneko mundua zure irudimenean dago. Jarri martxan zure buruan.